3. Kaixo, egunon, zer modu zaudete, iranetan gaude. Txalo. Kaixo, egunon, oso gustora gaude iranetan. Eta euskaraz hitz egiten dugu. Kaixo, egunon, iranetan gaude. Eta oso ongi pasatzen ari gara. Oso ongi, txalo egin edo zeo zer. Nire lagunekin, futbola jolastera eta pilotarekin. Frontoian hor dago, nire klasekoa, euskara ikastera lehenengo egun. Begira gaude egun kontatzera, aktibitate guztiak kontatzen behar gara. Frontoiaren jolastera eskupilotekin, gure monitorean baloia jolastera. Eta horren bukaera eta
aldera iragira eta unin basaltzera. Barnetegira bat, alde kantatu abestia, eta lagunaren ondo pasatzea. Superinazioa, hau da gure taldearen Militar daude oso indartsuak eta eskaraztea. Ondarrua handia eta indartsua esan hauek indartsua jartzen dugu. Mariquita hierro, hágame un sancocho, ábrame la puerta que tengo gilorio, arranca colchón, no seas revoltoso y hacerle el timbeque, tómase un bizcocho. Nahi dut ederra, nahi dut indarra, nahi dut txinarra zertako. Nahi dut ezagun, nahi dut izardun, nahi dut zer nahi dun zertako. Mariquita hierro, hágame un sancocho, ábrame la puerta que tengo gilorio, arranca colchón, no seas revoltoso y hacerle el timbeque, tómase un bizcocho. Nahi dut naizena, nahi dut zarena, nahi dut ezinor zapaltzeko baimena. Nahi dut harria, nahi dut irria, irrizko harri, nahi dut Euskal Herria. Nahi dut zarena, nahi dut ezinor zapaltzeko baimena. Nahi dut harria, nahi dut irria, irrizko harri, nahi dut Euskal Herria. Nahi dut naizena, nahi dut zarena, nahi dut ezinor zapaltzeko baimena. Nahi dut harria, nahi dut irria, irrizko harri, nahi dut Euskal Herria. Teledenda, gaur